Zonalde honetako auzokide askoren kezaren ondoren, Portopin parkearen eta bertako mantenu eta zaintza hobetzeko beharra jakinarazi diogo udalari. Gune endebekatu bihurez dadin. Zarbedi aurretik ere salatuta genuen Urbinaga eta Barakaldoko atxaldeko jaitzira ere bai. Zoritxarrez, gutxi bigilatutako eremuak direnez, batzuek eta oso gaizki erabiltzen dituzte espazio hauek, eta daten dute, jaten dute bertan, erretzen dute, eta uzten dituzte hondakinak gero arlo publikoan edo toki publikoetan. Honekin batera, garbiketa zerbitzu eta kalteen mantentze lanak oso irregularrak dira, eta denboran luzatu egiten dira. Adibidez, barandak eta argiak berritu gabe daude, zabuak eta bakoak ere berritu gabe darabate denbora luze, eta aste batzuetan ere garbiketa egin gabe egoten da. Portopin parke hau edo eta ingurumena eremu ederrak dira familiarentzat eta bertakoentzat, eta gozatu nahi ditugu orain arte egin dugun moduan. Hori dela eta EH Bilduk azken osoko bilkuran gobernu taldeari eskatu dio argitzapena, zabuak eta hirigintzaren arloko mobiliarioari arintasuna emateko berritzeko, eta zonalde honen garbitasuna eta zaintza areagotzeko. Hala egingo duelakon gaude, eta hala ere, egin ezean, behin eta berriz esango diogu eremu hori degradatzeko ez dadin. Baina herritarrei ere interpelatu nahi diegu, inguru hau edo errespeta dezan, eta ingurune horretaz gozatu nahi dugune guztianekiko eta guztiekiko errespetuzko izan dadin.